Kaixo menbaikugan eta gaurko gunin gauz beste bideo baten eta gaurko gunin gauz Mario Kart sortzi deluxera Josirekin eta Mercedes bat dekogu, bale? Orduan, ikusiko dugu zelan, bale? Ez dugu, justut ez dugu la pista honetan inoz jolastu, ustot barria dala kanalien, orduan, bueno, ikusiko dugu ea zelako dan pista, ea irabazten dugun, aurreko kapituloetan, daneterik gertatu da ez, batzutan kauza, beste batzutan kauza lasaiak, orduan, bueno, ikusiko dugu. Jarraitzen dugu pertsoniak probetan, bai? Ze, bueno, garrantzitsua da ez, pertsoniak probatzen da ikuste bebai bakotza baselakoa dan ez, orduan, gaurko gunien Josi, eta esan da moduen, Mercedes bat, bale? Ikusten aninaz, izotza dauela lurrien, eta notatzen dala gidatzerako orduen, Baina, bueno, momentuz manejetan da nahiko ondo. Ikusiko dugu ea, karrerak aurrera egiten dauen egin, eta gainera, ea lortzen dugu mantentzi irugarren postua, irugarren postua, egia esan, ez da utxarto, kontuen hartuta beste batzutan zelan bukatu dugu zen partidak, batzutan 11garren postuen, 12garren postuen, beste batzutan irabazin dugu ez, irugarrena ez dagoen txarto, bai? Ez dagoen txarto, bai? Ez da importabe batzutan zelako ondo manejetan dozun, azkenen hainbeste gauza gertatzen die, normala dala, horrelako gertatze, adibidez. Bale, justo, boom, bale? Orduen, lehenengo postuen egon dana atxera doie, eta zaituko gara, lehenengo postuen lortzen, behar bada lortuko dugu, honek turboa erabili dau, turbotxo bat, derrapik hartu dauz, hori da, jarriko gara bere atzien, ea lortzen dugun, hartu behar dugu horrelako bat, ez dugu hartu, bale, ez da zei pasetan, txamponak hartze be garrantzitsue da, hartuko dugu hori da, Josiren atzien jartzagatik emondozkoen turbotxoa, eta zaituko gara orain bai, horrelako bat hartzen, bale, ustot, Josia, oraintxe, lehenengo postua, bale? Imaginatzen duzuek gaurko kapituloa hasten dugule irabazten, karreratxo bat irabazten, izango zen brutala, gainera, azkenengo, bueno, txaetu da, baina ez da lortu, jakon duten. Hirugarren postua. Bueno, ez dau txarto azteko, ez dau bat ere txarte. Ikusiko dugu ea mantentzen dugun erritmoa, ala atxerantzago esan. Ikusiko dugu. Bale gaurko bigarren karreri, aurrekoen, bueno, ez dugu txarto bukatu, bale? Hobetu alda, baina ez dau bat ere txarto, orduan ikusiko dugu ea postua mantentzen dugun, ala lortzen dugun hobetxa. Garrantzituen hemen da, mantentziela hobetxi kasu honetan. Baina, bueno, ikusiko dugu, a ber, zer, uste dut mapa honetan kanalin jolastu dugu, ez no seguro, baina uste dut baietz. Baina, bueno, nik utzinez ezagutzen dut, bale? Mapa ezagutzen dut. Horrek be, ez dago esan nahi, nengo dodanik, ze, bueno, nahiz da ezagutu, bueno, azkenien hainbeste elementu, hainbeste gauza gertatzen diez. Txone, bale, ez dakit bideo hona dauen ala ez, uste dut, bale. Hori gertatu dute, adi ez egotagatik. Bueno, hainbeste gauza gertatu aldi ez, bazkenin ben, nahiz da mapa ezagutu ez, hori, gauzasko gertatu aldi, eta bueno, hori, gauza botaten dutzu ez, jauziten zara, niri adibidez hori asko uste gertatzen jate, bai? Bale, hori da, orduan, mundetxo bat, bosgarren postuen gauz, kontzentra hori minaz, azkenien, berbetan aztenaz, eta, bueno, junetin jate. Orduan, kontuz izar batu dugu guzatzien, boomerang bat bebai, antzadanez, edo ustot boomeranga auki dagoena izen dela, hori izen da, bale, Josi izan da, beste Josi bat. Baina, bueno, bale, orduan kontuz honik, bueno, sortzigarren postua. Bale, venga, lo berriro be! Hau zer da? Itxon, ez da izango azkenaz da? Berbada azkenanaz? Edo, mesedez, atxien beste bat egin biotez. Urrun dauz, egia da, oraingoan bai da lapur bat, lio bat, baina, bueno, eta atxien izar badekot. Vale, kontuz, mesedez, kainoitxo bat, horrelako zozio gongo zan oso ondo. Vale, hau bai, ez dut txarto. Bai, kainoi badeko datzien. Kainoi badeko datzien. Ai. Vale, aurrien badeko aspare bat. Ez? Hiru bat pertsona badekuaz, baina ondinon onbide atxigaren postu noi, Igual, oin bagoi ez. Vale, txontxon, ustot ja, eldu garela. Beste jokalarin gana. Ez da, moten dau. Vale, zazpigarren postua, bagoi ez, astiro, baina bagoi ez. Vale. Orain, ondo erabili bihor duguz honek, hori da. Vale, hartuko dugu hau.
Gutxinaka. Ba, ez dakit denbora emongo dostan bukatu baino lehen hau aurrera heltzeko, baina bueno. Esto está mongo, esto está denborarik emongo. Esto de sets. Vale, sortzi bat emostie. Dana botadot, ustedot. Ez azpigarren posto. Bueno, kaos bat izan dago, azkenien. Vale, ikusiko dugu azkena. Vale, azkenagaz igual bai, azkenagaz lortuko dugu. Venga, ikusiko gara aurrengo karreran. Vale, ba, gaurko azkenengo karrera. Orduan esan dodan moduen ikusiko dugu. Ba, ea zer gertatzen da, nea hobetzen dugun. Segia da, hori, aurrekoa izan dela kaos bat. Orduen, ba bueno, txaituko gara ondo egiten. Hori da, venga, bateria kalauinako kotxie. Así que eran. Baina, bueno, guri izako pasau. Hemen dauz danak, vale, aurreko partien, hori da. Aprobetzetuko dugu hori. Hori da. Bigarren posto, oso ondo. Oso ondo enkanto tiñate mapa hau, Hau, ustot kanela ez toda la karri. Baina nire enkanto tiñate. Vale, esto guartu obieturik ez. Baina, bueno, esta se pasetan, hemen gauz ondion. Vale, hori gertatu jate berbaitagatik. Vale, orduan terko gara ona, hartuko dugu hori da. Kontu sortzi garen postua. Vale, ingo dugune da, aprobetsatuko dugu hori da, iru. Ui, vale. Eta orain, ingo dugune da, botoko dugu zorrek. Vale. Hala, benetan. Hau zer da, zazpigaren postua, patien gainera. Wow. Venga, hala, mami, amaikagarren puntue. Postue, parkatu. Buah, eske ya, ez dakit berbaiten bez. Hainbeste palo mostez, mesedez kainoi izin dira. Benetan. Mesedez. Kainoitxo bat edo zozer, ez? Aurrera elduminaz. Vale, hartuko du hemen hau. Vale, bikoitza, ez? Vale, orain bai. Vale, itxaron. Oin, bukatzen jakunin izarra. Vale, azkenengo buelti da gainera. Orain, vale, hemen dauz danak. Eta beste izar batekot. Hori da. Vale, sigarren postue, esto txarto. Vale, kontuz. Bueno. Vale, hori da. Ai. Ez, txarto urtinate jugadie. Super txarto. Uno, gutxire son nire motzat. Vale, ba, beste kaos bat. Orduan, betiko moduan gustatu baldin badetxue, emon like, arpiditu esasosia arpidituta, eman kanpaitxori notifikatuak izateko, eta ikusiko gara, urrengo bideo baten. Agur!